Donostian argindarra lehendabizikoz jarri zutenekoa. Alabazan edo ez bazan, entzun dadila naiz irratian. Juan Garmendia Larrañagak historia asko bildu zituen, Euskal Herriko Euskal Pentsamentu Magikoa liburu xorta batean, eta historio harrigarriak daude. Hoietako batean kontatzen du nola Donostian lehenengo aldiz argindarra jarri zutenekoa. Orain, normala da, hasten duzu, argia piztu, itzali, erresa da, baina garai batean, ez zen horrela. Orduan, halako gauza harrigarria zen, argindarra ekartzea, herri handi batea, Donostia bezalakoa, zer esanik ez txikietara. Bueno, halako egun batean, inauguratuko zuten argindarra Donostian. Eta jakin zuten, Hernioko bi hartzain, horrelakorik gertatuko zela. Eta noski Herniotik ikusten zuten han Donostian, zein urrutipean, eta pentsatu zuten, gauza bat egingo dugu. Hartuko dugu putre bat, eta argi emango diegu guk Donostiarrei. Eta laxe, trampa baten zuten, zulo bat, hildako ardizar bat bertan jarri, eta putrea heldu zenean, klanka, zuloan erori zen. Eta antxe eduki zuten, azeria janten ematen zioten, eziltzeko gozez, eta eguna heldu zenean Donostian, argindarra, jarri behar zuteneko eguna, hartu zen azeria, eta lasto bala batzuekin, lotu zioten hanketan, lasto balei zu eman, eta putre askatu, eta putrea gauean joan zen, argira, tan Donostiruntz, abiatu zen, han berenka azpian sua zegoela, ailegatu, eta Donostira ailegatzerakoan, ora ikusi zutenean denak beldurrez, eta gizon eta emakumeak, gau aprobetxatzen zutenak elkartzeko, halakoa zen, kapitalian barkizue. Haiek ere beldurrez, bakoitza bere txakon zen, eta kaleak ustu egin ziren. Urrengo gunean, putrea, hilda, erreta, antxe, ondartzabazterrean topatu zuten. Eta hau gertatu zen, Donostian argindarra jarri zuten egunean.